Artxiboen nazioarteko astea izango da gaur hasi eta domekara bitarte, eta horrek bide emango du artxiboetako ateak zabaldu eta barruetan gordetzen dena, barruetan egiten den lana ezagutzera emateko. Ramon Martin, Gipuzkoako probintziako artxibo historikoaren arduraduna, ongi etorri. Eskerrik asko. Suposatzen dut oraingo astean normalean baino mugimendu gehiago izango dela, ez da zuenean? Bai, mugimendu gehiago baino, diferente bat. Izan ere, ekainaren 9 domeka izango da izatez artxiboen nazioarteko eguna. Eguna bera ospatzen zen lehen, 2019az geroztik ekitaldia astebetera luzatu zen. Edozein kasutan, zein da helburua? Helburua da, justo artxiboen papera eta eginkizunak hiritarrei erakustea. Normalean artxiboak ez dira kultur erakunde bezala ulertuta daude, eta ez dira bizitatzen baizik eta propio zerbait bilatzen duzunean. Egun hauetan, norberan nahia edo bete nahian, nahi baldun badu edonor, jun daiteke, eta artxibo ezagutuko du, zer egiten duen, nola egiten dugun, eta zertarako egiten dugun, objektibo konkretu bat, helburu konkretu bat izan gabe. Erabakiak, jarduerak eta memoria zaintzen dituzte artxiboek, zergatik da hain garrantzitsua erakunde gisa duten eginkizun horretaz gizartea sentsibilizatzea? Bi alderdi oso ezberdinak betetzen ditugu. Alde batetik, eta normalean ezagunena izango da memoriaren bilgune eta memoriaren topaleku, gure gizarte eta gure inguruetako dokumentazio, historiaren bila juteko artxiboak ezinbestekoak dira. Baina ez hori bakarrik, baita ere, hiritarren eskubideen nolabait babesle kritikoak dira. Azken finean, dokumentuetan askotan jasotzen ditugu gure eskubideekin lotutako sorrerak eta bilakaerak eta informazio guzti horiek askotan oso beharrezkoa dira herritarentzat edo gure erakundearentzat haien helburuak lortzeko edo betetzeko. Orduan, bi alderdi horiek elkartzen dira. Eta badakigu, zuk aipatu duzune dokumentazio horren bila nora joan behar garen, badakigu horiek zabalik daudela guretzako? Normalean, publikoa oso espektatiba gutxirekin juten da artxiboetara. Normalean pentsatzen dugu, hau ez da, inolaz ere topatuko, ez da egongo, baina gu zerbitzu bezala, gure eginkizuna justo hori da, lortzea edo ahalbidetzea, nahi batetikan dokumentu batetara dagoen bide hori erraztea. Eta gero, persona horrek edo erakunde horrek erabiliko ditu dokumentuak nahi duen helburutarako. Orduan, artxiboa bezala guztiz irekiak gaude edo zer gauzetarako. Askotan toki itxi eta erdi ezkutuko moduan irudikatzen ditugu, ez da? Batez ere ikertzaileek eta historialariek erabiltzen dituzten toki moduan, baina zuk aipatu moduan ez da horrela, gune irekiak dira. Herritar arruntak bertaratzen direnean, zertara joaten dira? Zer nolako kontsultak egiten dituzte gehienetan? Justo bi mota horietakoak. Badaude herritar batzuk, nahi izaten dutela, memoria luzea, esan dezagun, ezagutzea. Bai familikoa, bai auzokoa, bai gai baten gainekoa, eta horietako askok hasten dira lehenengo interes personal batetik, eta gero garatzen juten dira nahi horiek, eta azken finean lortzen dute garai bateko edo egoera baten historiaren zehar izandako egoera baten inguruko ezagutza bat. Eta hori izaten da publiko mota bat. Eta gero dago beste publiko mota bat, zeinek helburu oso konkretu batekin dijoa. Ondare baten inguruko informazioaren bila, persona baten inguruko informazioaren bila, eta orduan, kasu horietan, atenditzen zaie, asko errazagoa izaten da, haien nahia betetzea, dokumentua topatzen danean, beraien eginkizunak hortan artxiboan bukatzen direlako,
baina guretzat oso importantea den nolabait eremu bat da, eta bueno, gure eginkizunen barruan sartzen da baita ere, klaro. Urte asko izango dituzte, hainbat eta hainbat dokumentuk, eta suposatzen dute letra dela eta hainbatetan ez dela erreza izango horiek ulertzea ere, ez da? Halako kasuetan, artxibozainen laguntza izaten dute erabiltzaileek? Nahiko zaila izaten da. Halakoetara dedikatuko bagina, segurazki ezin izango genuke beste lanik egin, ez da? Normalean, saiatzen gea, jendeari erakusten, historia egiten, beti egiten dela gaur egundik atzeraka, pixkanaka, eta askotan ohitura horrek bakarrik laguntzen du asko letra zail horien ulermenean. Baina dana dela, ez da normalean letraren inguruko nolabait arazorik larriena, baizik eta testuinguruarena izaten da. Testuinguruak berehala galtzen ditugu, berehala galtzen dugu ze testuinguruan sortu zen dokumentu baten, dokumentu horrek nola islatzen dituen gauzak, asko aldatzen dira. Onda 200 urteko egoera, segurazki, normala egingo zaigu, ulertzea hori diferentea dela, baina orain 30 urte edo orain 50 urteko dokumentuak ere ulertzeko eta lantzeko testuingurua klabea da. Eta horretan baita ere hizkuntza dator. Orduan, hizkuntzaren eta garaien arteko harreman hori, artxibo zainok askotan gehiago esplikatzen dugu, zer da hau, zer da zenso bat. Gaur egun zenso bat zizketa egiten baldin badugu, jendeak pentsatzen du dela errolda bat. Ez, aintzinean, zan prestamo bat. Orduan, eta da hitz bat, beti ikusten duguna 100 urte arte. Orduan, halako esplikazioak asko garrantzitsuagoak dira letra baino. Eta zein da Debagoieneko egoera? Esan genezake eskualde oparoa dela, artxiboi dagokienean? Bueno, segun zeinekin konparatzen dugu. Orain gutxi nik hemendikan kanpo izan naiz Espainian zehar, eta gure egoera ez da horren oparoa. Gaztela baten konserbatzen den dokumentazio kopurua oso handia delako. Artxiboetako dokumentazioa beti aztertu behar da segun eta ze motatakoa den. Orduan, gaur egun, iruditzen zaigu dana batuta dagoela leku konkretu batean, baina ez da horrela. Artxibo bat azken finean da erakunde batek edo persona batek edo bere eginkizun naturalean sortutako dokumentuen bilduma. Eta bilduma horiek era naturalean sortzen direnak, normalean erakunde naturalak dituzte. Udal batek sortzen duena, udal artxibo batera dijoa. Edo, ez dakit, persona, familia batek sortu duena, bere familian gelditzen da. Orduan, ulertu behar da beti ere, zer nolako dokumentazioa sarigian, jakiteko zeinen gaude indartsu eta zeintzugen ez gaude horren indartsu. Orduan, badibidez, dokumentazio zibilean nolabait izateko, udal artxiboak oso potenteak dira, Debagoienakoak, oso potenteak. Oso artxibo aberatzak dokumentazioaren aldetik, eta gainera, suertea dugu, hainbat kasuetan, udal artxiboetan, artxibo zainak eta artxibo zerbitzua dago. Ez da horren komuna. Ez geha oso urruti jun behar, eta ikusiko dugu, udal artxibo zain gutxi daudela inguruan. Hemen, badugu Bergaran, badugu Arrasaten, badugu Oñatin, orduan badugu estruktura potente bat. Eta alderdi horretatikan bilduma dala eta zerbitzua dala oso potentea da. Gero, badauzkagu beste kasu batzuk, nun bilduma badago, dokumentu bilduma badago, baina ez dago zerbitzurik, eta hor zailagoa da hori erabiltzea. Eta gero dago, Oñatiko gure artxiboaren kasua, artxibo provintzia mailako artxibo badenez, beste funtzio bat du, da hainbat lekuetatikan sortutako dokumentazioa biltzea, eta orduan ikuspegi asko zabalagoa du, eta,
artxibo historikotara gehiago jotzen duena. Digitalizazioari esker gaur egun, hainbat artxibotan, sare bitartez ere sartu gaitezke, ez da, etxetik bertatik. Horrek zer ekarri du? Artxiboa zapaldu izan dutenek bide hori hautatzea orain, edo artxiborako bidea hartuko ez luketen horiek kontsultak egiten animatzea? Biak batera, ze kontu da, hor bi faktorea daudela. Alde batetik dokumentuak ondo identifikatuta egotea, eta bigarrena, kopia bat izatea. Zuk digitalizazioa deitzen desunean, hor bi faktore horiek askotan nahaztu iten dira. Guk dokumentazioa identifikatzen mailean nahiko ondo daukegu informazioa, neurri baten, gauza lokalizatzeko. Baina digitalizazioa, hau da, kopiak ateratzea, banan-banan irudi horiek egitea, oso proporzio txikian daude eginak. Irudi asko ditugu adibidez gure artxiboan, edo Bergarako udal artxiboan, edo Oñatiko udal artxiboan kasuan, edo Arrasatekoan, badaude irudi asko sarean, baina dugun dokumentazioaren kopuruarekin konparatuta oso txikia. Pentsazazu, Oñati baten, Oñati Gipuzkoako probintziako artxiboan, dugu 11 kilometro dokumentu. Guk ez dugu kontatzen kajatan, baizik eta gure dokumentuak lerroan ipini ezkeo 11 kilometro okupatuko lituzkete. Une honetan, baditugu 2 milioi bat irudi ipinita interneten. 2 milioi ematen du asko dala. Bueno, izango da, artxiboaren ehuneko batera ez da aldatzen. Orduan, digitalizazioa gaur egun askotan jotzen da demandara. Hau da, norbaitek eskatzen du dokumentu baten kopia eta gu lehenbailen saiatzen gea, astebete baino gutxiagoan, irudi horiek bialtzen. Eta orduan, aberasten juten gea digitalizazio bilduma hori kalean ere gelditzen da, baina gehien bat egiten duguna da gaur egun eskatzen danari erantzun. Ezinezkoa delako gaur ditugun baliabideekin horren beste digitalizazioa sortzea. Tira, etxetik bertatik artxiboarekin harremana izan dezakegu gaur egun, beste hainbat eta hainbat aldaketa ere izango ziren urteetan barrena, baina gaur egun informazioa kudeatzeko modu berriak direla, adimen artifiziala dela, zeintzuk dira artxiboetako erronka nagusiak? Erronka asko ditugu. Adibidez, badauzkagu erronka batzuk lotuta soportearekin. Papera desagertzeak gauza askotarako, adibidez, informazioa topatzeko aukera gehiago ematen digu, baina berriz konserbatzeko oso material zaila da. Eta ezin ditugu konserbatu, eta hori paperean ere gertatzen zitzaigun, baina ezin ditugu konserbatu sortzen den guztia. Informazio asko ez dauka nolabait esanguratsua, eta orduan ez dauka logikarik dana gordetzea, orduan digitalizazioaren inguruko dinamika guztiak guretzat alderdi onak eta txarrak dituzte. Orain gainera sortu da adimen artifizialaren inguruko nolabait teknologia berria, eta hortan baita ere guretzat hori kritiko izango da. Eta kritikotasun hori ikusten azten ari gea, momentu honetan, sartu gea halako egitasmo batean, nun saiatuko gara sortzen, datorren urterako, 200.000 irudiktako testuen transkribaketa automatikoa. Hartu, 19 mendeko testuak, eta makinek irakurri dezatela eta transkribatu dezatela. Eskuizkribua orain arte ez da inoiz transkribatu. Orain ematen du hori posiblea dela. Eta hortan sartuko gea. Orduan, aldaketa erdian gaude, ematen du artxiboek izan behar dutela zaharren inguruko zerbait, gauza zaharren inguruko zerbait, eta berriz gaur egun teknologiaz
beteta gaude alderdi guztietatik teknologia klabea da guretzat. Tira, aipatu dugu gaur hasi eta domekara bitarte Ramon artxiboen nazioarteko astea izango dela. Hori dela eta zuenean Gipuzkoako probintziako artxibo historikoan bisita gidatuak izango dira eguazten honetan. Eta tira, gure ikusentzulei esango diegu, gura baldin badutela oraindik ere, horietan parte hartzeko aukera, horretarako hori bai aurrez eman behar da izena, eta hortxe, ari zarete ikusten pantailaren barrenean zeintzuk diren izena emateko bibideak, telefonoz edo emailez egin dezakezue. Bina bisita izango dira, eguaztenean goizez eta arratsaldez, euskeraz eta gazteleraz bietara izango duzue aukera. Ramon Martin, eskertzen dizugu bisita, hurrengora arte. Eskerrik asko zuei.